jakinen udazkeneko alean. Beraz, hor jasoa geratuko da, enterako dien horretik eta guzti horiek. Ikusten duzu ere, zer nolako egitarau ardura prestatu diguten, Euskal Unibertsitateak eta jakinek, eta esan dara daukat hasi orduko eskertzen hasi dago. Azken batean, oraindik ikastaroak eskaspata dira hasteko, baina dagoeneko ikusten da zer nolako emaitza da, egitaroa bera. Egitarau oparoa eta nik uste oso interesgarria, eta ere ez darritzekoa egitarau ikusita jendeak azkar batean izena bat izana. Guretzat, benetan gustagarria da halako bidaidekin esperientzia partekatzea. Iruditzen zaigu normalean horrelako saioak egin direla gune edo praktika hiriburu edo horrelako gune handi hauetan, eta kasu honetan egokitu zaio zure bezalako herri bati jardunaldi hauei toki eskaintzea. Esan duen harreman hitzarmenaren aurkezpenean, gure egitekoa leku eskaintza zela, herri eskaintzea, ez bakarrik ikasgela, eta hortarako prest gaude ilusioz beteta. Jardunaldien izenburuan berean aipatzen da gurutzatzea, nolabait bidegurutzearen metafora dagokigu behin eta berriz, eta bidegurutzeak zerbait iradokitzekotan, ez dakit bainik nola eza, zalantza, erabaki beharra iradokitzen du. Esango nuke errazago iradokitzen dula iragateko, pasatzeko toki bat egotekoa baino. Eta justu guk bestelako eskaintza egin dugu horietarako. Gurea gehiago da egoteko toki bat, patxada, lasaitasuna, solasa, argudioa, gunea eta momentua bizitzeko toki bat, hausnarrerako aukera eskaintzea, eta hori egin izaten zurbil egun horietan. Nik uste baita reklamatu behar degula, eta kasu honetan Donostin aurkezpena egiten ari gara, baina zurbil Donostiko periferian egonagatik esan gara daukagula, herri badagokigula kultura eragile izatea, eta Donostia hiriburuaren zaintzaketik aparte, gure eskintzak ere garatzen ez da. Eta gizuen bezala, Aldundiaren turismo marka, gaur egungoa da, Esplores a Sebastián Región. Nik hori, erderaz edo inglesez baino ez dut ikusi, euskeraz ez dut ingen irakurri, eta dirudienez hori da Donostiaren eta Gipuzkoaren arteko sinergiak bilatzeko marka. Nunbait, dena da, deno gara Donostiako eskualde. Eta gu ordea horrekin konformez eta gure nortasunan harrikatu dugu. Beraz, gure plaza, usurbil gure herria zuekin partekatzea, bertaratzen direnekin partekatzea, guretzat interes eta ilusioniko zeregin da. Horregatik, jardunaldiek alderdi akademikoetatik aparte, izango dute baita ere ikastaroetatik kanpo bestelako eskaintza osagarriak eta jendaurrekoak, eta nik horien errepaso txiki bat egin dut. Batetik, uztailaren 11. ostegunean, Arria hitz izeneko giladitxo bat egin dugu, bisita gidatu bat. Hor, usurbilen bertan dauden arte garaikide edo arte modernoaren adierazpen nahi errepaso bat egingo zaie. Josiko da usurbilen 20. mendean egindako transizio bat, kultura entzeneko edo kultura tradizionaletik kultura gaurkotuagorako transizio hori, eta hori ingo da arratsaldeko 6etan, bertan izango ditugu beste Remigio Mendibururen, Jose Luis Zumetaaren, Tapiaren, Arrastularen obrak ikusgai. Horrekin batera, horren ondoren hobeto esan da, izango dugu aukera baita ere Jose Luis Zumetaren eta Uxoa Zumetaren estudioa bisitatzeko. Eta, hau kasik primizia bada, estudio hori inauguratu zela ere hilabete eskasen delako. Eta ondoren, gaualdian izango ditugu estelako emakizunak Mikel Agua plazan. Mikel Agua, ezagutzen
usune gunean dagoen plaza bat, Zumetaren mosaikoaren ondoan, gure nik uste berezia da, udara danako kutsu magikoa dugu, eta nik uste oso guna proposa dela elkarrekin esperientzi atxigima partekatzeko, eta ez ditugu nolanaiko musikariak izango, gaurkotasun eta freskotasun handikoa baizik, Joseba Belenguar eta Miren Arbaiza batetik, eta bestetik La Basure gurekin izango da. Beraz, nik uste aukera dugula bide gurutze hori elkargune bilakatzeko eta ekitaldi akademikotik harago esperientzia eta bizikizun interesgarri bat izateko. Oso bidean gurbintzat eskuzabalik hartuko zaituzte gudenok, eta nahi genuke, eta Usurbilen osaporen laberatzea. Bai, arabiratu direnek, Usurbil ezagutzea eta Usurbil publizitatzea, eta baita ere Usurbil barrok, gure komunitatearekin, gure eta jakin